네.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Eta hurrengo txapelketako finala, emakumeen arteko frontenis partidua, txaloa! Gerriko Gorriarekin, Aitziber Lizarde eta Leire Mitxelena. Gerriko Gorriarekin, Jaione Mazezior eta Itziar Mitxelena, txaloa!
Saque lautik.
Eta hortxe partiduen amaika. Jaion eta Itziar Geralde, txalo! Gurreno partidoia gizonezko bat izanen da eskuz. Gizon handien final handia, bi jauteko txapelketako horretan dute. Hor jebatu den final. Txalo! Herriko Urdinak, Joseba Madariaga eta Mikel Izagirre. Hala! Herriko Urdinak, pareja mitikoa, Dani Balaguerre eta Rafa Landaner. Hala! Sakia laute. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.
Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Mikel eta Joan.
Txalo! Eta txapeldunak berriz, Manes Goti. Txalo! Laugarren partidan, azken txapeldunak, Beñat eta Mikendi. Txalo! Eta txapeldunak, Aier eta Gesa. Txalo! Bosgarren partida, azken txapeldunak, Ekaitz Madariaga eta Julen Arresta. Txalo! Txapeldunak, Beñat Goni eta Joritz Euskeagirre. Zorionak! Nesker Fordenes txapelketa, azpi txapeldunak, Aitziber Izardei eta Lehen Bitxelena. Vamos a Nesken txapeldunak berriz, Jaione Pasizio eta Itziar Bitxelena. Txalo! Premio Estado Otorno. Zorionak! Gizonezko eskuzko txapelketak berriz, azpi txapeldunak, Joseba Madariaga eta Mikel Izagirre. Txalo! Abazur! Dani Marraiane eta Rafa Rodada. Txalo!
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri.